Eta hau berriz, erromerue. Hau ere, ja, haunditzen aizako. Badirudi ikustoa dauela hemen, hau oso aizetokixe da. Eta harrixe jarri dizkou pixke babesa emateko. Onduteko simaur ere jarrien izan. Eta berri posgarrixe. Hau ere haunditzen nahi dela. Eta behitu, ze lora polit dauden hemen. Esan berrize, eta aspertuko esaten, neguen lora gutxi oteiela, eta erliek jategue berrizete be. Orduan, erromeruek eta ispilikuek lorak emateitue neguen, eta mesei handixe eitxeixo gure lagun hauei. Eta ikuste zuten bezala, erromero hau ederki dator. Harrixekin laundute, horrek mesede itxeixo. Eta segi da xela hola. Ondo zei erromero